Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara, gaurkoan lehenbiziko atalean, oian Argoi esken honen gara, bera hazienda saltzailea dugu eta urte batzuk mazkila tratante lanetan, berak kontatuko digu pixka bat nola dagoen sektorea eta batipat zein den bere lana, eta ondotik erjantzi eizazainarekin honen gara, horretarako Baztango Eiza eta Arrantza elkartera joanen gara, eta berak alde batetik listor asiatikoaren inguruko balorazio bat eginen digu, nola dagoen gaia, eta ondotik baita ere, nola ez, eiza denboraldia solastuko zaigu, eta baita ere ikutuko du, badakizue, basurde kalte handiak egiten ari dire, eta nola ikusten duen gaia, eta ea irtenbiderik ote duen gai horrek. Saioaren hasieran esan bezala, oraingo honetan, oian Argoi esekin gaude, badakizue bera hazienda saltzailea dugula, eta oian, ja 2022 urtean gaude, eta zu poliki-polikia sektorean urte batzuk, ez dakit konkretuki noiz eta nola erabaki zenuen pixka bat, tratante bezala lanean hastea zure gisara. Pues hori dela urte batzuk, hasi ditzen Iruñen batendako bildosketan, hasi ditzen lanean, eta gero dituen urte batzuk, eta hasi ditzen hori Baztanaldian erosten ere horiendako bildotxak taola, eta gero jaitzen hori jubiletu taola, utzi zuten lanata, eta gero hasi ditzen nire kabuz hazienda erosten taola. Hori da, azkenean, sektorean sartzeko gustukoa duzu sektore, ez da gauza bat, lan mota bat gustaren zaizuna, ez? Bai, bali bete gustatu dizkit, eta hasi ditzen mundu hortan lanean, eta gustora egiarran. Azkenean gaur egunean, pixka bat sektorea aldatu da, eta zueri tokatzen zaizuena da pixka bat, batipatez, hemengo zonaldeko baserri ikuilu desberdinetan ibiltzen zara, eta pixka bat beti suertatzen da, ez? Haziendaren bat saldu nahi dena, ez? Bai, Baztanaldia beti badire nekazari txiki hauriz, eta horietan ibiltzen gara. Bate ditzazu badura saltzeko zerbait ere, kate gara kustera, eta horrela ibiltzen gara. Ezakite saltzeko orduan, ze azpi sektore edo ze hazienda mota da behar bada prezioriko beren hartzen duena, edo hor gora berak izaten dire urte osan zehar, ez? Bai, ibiltzen da goiti behiti hazienda, segur nola dagoen merkatu eta hola, eta hori biltzen da, hori behorki ongi dago egerran, bildotxa hori arte ongi zagon, eta hori ditu pixe bajon bat ere, behortxe da biltzen, eta alatxe eta betiko prezioan. Betiko prezioan, ez? Behar bada ordu, behorki hori momentuan da prezioen hartzen duna, ez? Momentu furian dago behorkie, saltzen da gainera ongi ere, eta hor da bila bai. Ezagite abeltzainak saltzeko orduan horrez da berdin, ez? Aretze bat saltzea, ezagite, esategatik 3 hilabetekoa edo 6 hilabetekoa edo urteko aretzea baldatzen da, ez? Ezagit nola hartzen duten erabakia, noiz saldu edo zerren arabera? Bada jende batzu, kentzutela aratzea txikixagokoak, alauterako kostumbrea edo etxar igual izentzeko lekurik ez, eta bertze batzu egiten duzte aratxeak hiltzeko moduko aratxeak, bertze batzu igual ez hiltzeko ez kikiek, hor tarteko zerbait ere, eta hori bardea hartu eta zebaderotan auditzeko gehiago. Zebaderotarako zuk erosten dituzun aretze horiek, gero, zuk erosi gero zebaderoetan saltzeko, ez? Hori da, deskargatzen dute ben, eta gero batut herri aldean zebadero batzuk deskargatzen duztenak, eta latela baten ditut. Normalean, beharko duzu lote bat bezala bete edo zenbaitzeko pur izaten da edo? Segur, astero biltzen dugu, eta segur astatzen gehiago, bertza gutixago, segur zatratzen den. Beti ere, badakigu pensua eta ze garesti dagoen ez, ezagit jendea joera hartu du, baleno etxean gizentzen zuna behar badal utzi gizentziari eta gazteixo saldu aretzea edo? Bada dene, eta dagoen prezioan pentsuere, jende dago izitu ere etxean gizentzia, garestia atratzen dela, eroztuen aragi sosi balio, pero horrela ibiltzen dire. Bizitarako erosten dituzu gero saltzeko bizitarako edo? Bai, dete ibiltzen gara. Bada jendea denetarik ere erostuna gero ere ez? Batzuk bat aderoko eta bertzatzu biziteko edutenak.
orokorki ezagit, hazienda maila altuko hazienda izaten da, edo hor ere... Da, deretai bada Bai, horre, deretaik. Ja, Azkenean jendeak entzetu batzuk, baina handikoa, berte txikixakoak, deretai bada. bai. Ezagit, bezero propioak izaten dituzu, edo gaur egungo abeltzainak, bueno, azkenean tratante ezberdina badire zonaldean, eta danekin badu harremana, eta batzutan bat egiten du, beste batzutan besteekin, nola Bai, izaten da? segu, batzutera izan dire, pues, aldatzen, eta igual, bezero batzu beti igual egiten dugunek, edo jendea segur aldatzen du, jalditen du prezio batei bertziai, deretai. Bai, zua Maiurren bizi zara, Bai. baina noraino suertatzen zaizu, bueno, salerosketa horiek egitera, Pues nondik deitzen mugitzen dute zara? lekutik azkenean. Bai. Soben Nafarroan, Gipuzkoan ere bai, Iparraldean sartzen gara ere bai, deretan bixet. Bai, sartu zarenetik, ja sektorean ja zure kabuz, bueno, gauza batzuk behar bat zenituen ikusiko horrela zirenik, badira gauzak, ez? Ikusten zure modu batera, gero realitate dela beste bat. Bai, hau da mundu eta azkenean, bada inbertze gauz, hartzen zara eta hau zer da. Bai, Pero bueno, bai, baitxo ikesten da. bai, eta prezioak azkenean, bueno, ez daude zuen esku, ez daude prezioak asko, ez? Ez, prezio azkenean guri ere bat zaute prezio batzuk, eta horren barria ditu horrela lanian. Bai. Azkenean, merkatu nola dagoen, horren arabera biltzen gara. Bai, behorkia prezio honen dago, ezagite jendea hasi den, gero ez da behor gehiago jartzen, edo... Bai, jendea animetzen da, horren sosa balio da, pues jendea animetzen da behorra batzera. Bai. Bai, Uste ikusten da gero, zualdunte gero eta behor gehiago badirela. bai, behorraren kasuan, ze adinako behorrak erosten dituzuzuk? Eta potroak, pues, letxalak 6 hiletekoak gola, urte erdikoak ere bai, eta gero behor areiko behorrak ere bai. Bai, eta, bueno, normalean danak batipat arategirako joaten dire, kanpora bialtzen dire, nola izaten da? Bai, deretek, pues, igual letxaloiek kontzentugu Sanferminak arte, hori dela egiten dire, eta gero jakintzeroa direla Valentzia aldera edo Herribera aldera erabat. Bai, orduan zurire suertatzen zaizu azkenean da sale erosi, baina ez da momentuan erosi eta segidan saldu, batzutan bolada bat behar dute haziendori zurekin izan, ez? Bai, hori seguro, batzute, pues, igual atxeta atentu behala, eta igual behorrak kontzentugu hemen, edo behala igorri, seguro Bai. gauza. Batipat gehien kontzen duzunazuk behorra izaten da? Bai, belaira kontzeko eta, behar atxeta gizten duzu diren hemen, Bai. eta kontzeko eta potra kontzentugu bai. Bai. Eta, bueno, gero Valentzia aldera bialtzeko, eta ezagite behorki hori jateko adibidez hemen oraindik ohitura hori ez du hartu, ez? Ez, hemen ohiture bat egiteko ez da batre, hemen Nafarro baian, eta biti hortara gaten dire denak. Bai. Eta hortik Italia aldera eta erabat Bai. dituzte. Bai, aipatu zure Herriberaino mugitzen zarela ere, ez? Bai, Bai, Herribera badakigu, bueno, oso diferentea dela, ez? Zure idorragoa, behar bai, badago bertze mundu bera, Bai. bertze klima bat. Handik atatzen den hazienda eta ze diferentzia handi izaten da? Ze begotik, han gehien bat, badire ardiek gehien badire Herriberaldean. Ze baderoak ez, aparte nekazariek biltzen dira ardiek eta duzte bertze arraza bat. Bai, raza Navarra, Bai, ez Araizko... Araizko ardietaik, eta begotik konbatu diferentia dire. Bai, ezagite bildotxaren kasuan, latxaren bildotxa, domengo bildotxa eta hango bildotxa arron diferente dire, prezioa diferente hartzen dut ere. Bai, prezio diferente dute, hori larru eta gehiago balio baitu hangoak, eta bertze arraza bat eta diferente atratzen da kanalak ere bai. Bai, eta bueno, ezagite eskaera gehiago hangoan buru gehiago izanen direre, ez? Bai, han kuadra guzti, 8 ardi, 6 ardi, ez den bezala hartalde txikiek. Bai, Eta kantitate haundi izaten dire bai. bai. Hiltegira ere eramaten dituzu ez? Bai, hango bilotxa bai. Bai, Normala izaten dire udaldera, hori terorute ez izate bildotxakola. Udaldera izaten dire gehiagokoak. bai. Eta suertatzen zaizulikan beti normala Iruñako hiltegira edo eraman behar izaten zuen? Eta ibiltzen gara Iruñen, Tuteraldian, Kalahorran ere bai, segurora den eskaerak. Bai, iparraldekin ere harremana baduzu ez? Bai, bilotxetek ez ari biltzen, behorkiek. Behorkian bai. da. Eta iparraldeko nekazarien ikuspegia, bueno, hemengoen antzekoa da edo ze ohitura dituzten diferente dituzten? Jende gazte gehiago ikusten da, hori bai. Bai. Ez hemen bezala hemen azkenean gazte gut ikusten da. Eta dute bertze ohitura bat, nekazaria gehiago ikusten da ere. Bai, eta nire behorra desentiten dute? Bai, eta gero ardien bat uztauritzan ere bai, Bai, eta denetaik. bai, ardiak ere, ezagite, latxarraza izaten da, Bai, gehien bat latxarrazakoa dire bai. bai. Eta, bueno, ordu ja, zu poliki-poliki ja urte, ezagit, 3 urte behintzaten dituzu ez, hola Bai, zure gisara, ja ikusten duzu urte osoan nola den gutxora bera, bai, bai. sasoi bakoitzan zer den, Bai, izate sasoi betzulak gehiokin, bertze batzu gutixagokin,
Tola ibiltzen gara urte guztian. Eta prezioak ere ikusten duzu ez, azkenean, prezio altua dulikan bildotxa aprobetxatu behar ez pixka bat. Garesti dela dedako bekitzen da, ekazari konte gelitzen da, eta goze gehiago delaik dedako berke delaik azkene guretako bakurro da, ekazarietako bakurro, eta distribuido eta karrizero dako ere ez da seian hori izaten. Bai, eta ja hemen digoiti orduan esan duzu poliki-poliki San Ferminari begira ez? Bai, horiek falta da. Falta da, hilabete kuadrilla, baina ja Lebizi dugu pastia eta ber. Bai, bihor horiek eta poliki-poliki ja kanpoan egon daitezela. Bai. Eta gero feritan ere pixo ibiltzen zara edo... Bai, pixo ibiltzen gara ferietan. Garrantzia du ez, feriak... Bai, beti jendeak ere goten zara eta pixo ikusten duzula dago gauze eta egure pasten duzu. Bai, han ere hazienda ere tarteka biztazo bat ematen da, erosten da, geratzen da... Bai, beti jendeak ere goten zara solas eta bat abertziak. Bai. Beti... Kanpoko ferietan ere joaten zara batzutan, o...? Bai, eben iparraldeko getan ibiltzen gara, eletako eta espeletako eta horietan, eta ero berik buruko ferietan. Bai, bada jende ez, Kantabria aldera joaten dela eta hori urrutik geratzen. Ez, tarteka gategara, buelta matera, ara, Torrelabega aldera, pero deuse ez, urtean bi aldiz, buelta matera bai. Bai. Oso ongi nik ikusten dugu, garrantzitsua da ez, bezalako mutil gazteak, pixko bat sektorean sartzea, sektorean jarraitzea, eta azkenean gaztetu behar baldin bada sektorea behar da enetariz, tratante gaztik. Nekazari gaztea eta benetan. Bai, zaila da ez, nekazari gaztea gutxi ikusten da ez? Eben hori gure urte gutxi ikusten dire. Jende animetzen den, pero... Ez da animatzen nahi haute fabrika batean lanean nahitu eta... Bai, azkenean ikusten dugu ze baldintzak diren, produktuak ze prezio hartzen duen... Egunero, urte guztien egunero lanean, eta horta jende egiten da hori zitu, gibela hartzen da. Gastuak ere ez, azkenean argia dela, gasolioa dela... Bai. Dena dela, baina deno nobe beharrez ez, buelta baten zaion aurrari ez? Aber, espero dugu. Oso ongi oian, eskerrik asko eta ongi segi. Zuei, arte. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Oier Jantzirekin gaude oraingoan, badakizue bera, Baztango ehiza eta arrantza elkarteko ehizazaina dugula. Eta Oier, hementxe badakigu, neguen ongi sartu gaude, urte berri ere hasia, eta tartek ere uraldi garbilak agertzen dire, osteok ere aspaldi hori ziren arbolatan, eta zuek badakigu urte kuadrilla dela, pixka bat anarekin ere, listor asiatikoaren aurkako borroka hori hasi zen utela, eta ez da egite pixka bat ze balorazio egiten aldeen, nola dagoen listor asiatikoaren gaia? Ilarran, nik hemen lanin batxuzten urte hobetan behintzat bilakara edo guain pixkot lasaitza aldera edo egina dola idutzen zit, bakarra percepzio da eta urte aiz gutxitan ezintzu joera hori ezin da neurtu, baina bai ikusten da azkenko urtetan nahiz eta urtean ere nahiko kabide xente kendu, lehen urtean ustut 60 bueltan eta urtean 54, badire, baina pixkot egonkortu dela, ez da behintzat gotxiranzko joera hori pixkot apaldu da. Bai. Hori da, ez da hasieran sortu zuen kezka handia, eta momentuan ere kezkatzeko arrazoia da, edo gaia da, baina psikosis bat bezala sortu zen, ez? Listor asiatikoa etorri zen, batean kalte izugarriak egiten zituen, jarraituko du suposatzen dut ere kalteak egiten, baina kontrolpean behintzat, ez? Bai, saiatzen gara behintzat, kaltik egiten segitzen du, erlientzat mehatxu bat da, eta badakigu gure ingurun eta gure inguru hau zaintzeko eta natura zaintzeko erliak ze paper garrantzitsua duen, eta badire ez die egitez bizi den jendiare bada, eta hori denari lagundu hartzaile, eta aparte gure inguruari ere bai, eta hau kanpotik etorritako espezie bat ezala, bai egile da kaltik sortzen txula, eta saiatu behar dugu hortxe kontza. Gero ere klima aldetik eta baldintzak bere alderago bazala etorrek dire, aldaketa klimatiko ginta hori. Baina, orain erranten bazala ematen du apaltzen nahi dela, edo behintzat ez dela olako lehenago bazalako, ez dula lehenago bazalako suri behinpin, eta hor mantentzen dugun, eta alere bai, erliek ditun persona batentzat, problema da. Zuen lana bat izaten da, negu parte hortan izaten da gehien, ez? Bai, berez, orain abisu gehiago zaten jo udazkenein ostu eroitzen denek, bino lana uda aldera zaten da. Han
hor kabiek martxan daude, listorrak hor daude, eta guain negu aldera bai kabiak hor daude, bino hutsak egoten dire, ja listorrak sartu dire, utzi dute kabia eta lur azpira sartu dire, eta hor negu hor pasatzote, hor hibernatzen dute, eta gero udaberri aldera berriz ateitzen dira erreinak, eta hasten dire berriz kabi berriak egiten. Bai, eta zuek bat udan zein izaten da prozeduraz, nola izaten dela, inbarreko lan? Bueno, guk deia jasotzen dugu, bai udaletxetik eta bai partikularren aldetik, eta gero, bueno, dei hori jasotzen gu hasten gara, guk prestatzen dugu ja gure azpeditura guztia, kabian ezaugarrien arabera, altura, tamaina dena, eta horren arabera, pues, bueno, modu batera edo bertzera jokatzen dugu, eta listo, joaten gara, kentzen dugu, eta bai, normalin pozoiakin, eta zein handikan, zakurtzara. Hori, pozoiakin, eta hori, metodo nagusia da pozoia dela. Efektibo izaten da, ez? Bai, ahitz efektiboa. Bai. Kabira behin aietuzkero, aietzeko modu baldin badugu behintzat, pertiga batek egiten dugu, pertiga hori hor sartu, eta nahiz eta listor guziek ez hil, uxeatzen diture bai. Bai. Eta bueno, hori udan batipatiten dena, gero ikusten dire guain, zuk esan bezala ez, negu parte hortan ja kabiak, eta fijatzen gara elikan gainetan, beti hutsak egoten direia. Hori da, jendik guain, deia aldetik guain udazkenin igotzen da desente, deian kopuru. Eta hor, guainek kabiak badute, urria, zaro, hasieran, nora ja zaro bukara aldera eta ja gotzak aletzen dienik egitezko gotzak elurrotu da hori, orduan ja, nahiz eta epelaguk izan, nabaitzen da. Abendua hasieran ja deitzen batuzte, joaten gara, alik ere joaten gara ikustera, baina normalin hutsak egoten dira. Eta, bueno, espeziez aldatuaz, badakigu beste espezie bat, kalte handia egiten dituen ere, basurdea, ez? Prensan asko hartu da ere, jendea oso kexu da, batipat nekazari eta beltzainak ez, izugarrizko kalte egiten dituztela belagaietan eta ezagite nola dagoen gaia, nola ikusten duzen zuek edo zertan zabiltzaten? Bueno, basurdin poblazioan igoera, azken urtetako joera bat da, eta egile erran guri izal karte bazala, eta hori azkenin kudeatziare egokitzen zigu, eta arazo, gaur-gaurko, segura eski arazo handinetako bat, supostun du. Batez ere, basurde iztarik egiten dute, inela egiten dute, ezin nahi dira astebururo, eta basurde haunitz izatzen dira, baztanen. Hain dela urte batzutako kopurukin ikusita, haunitzez gehiago. Bino, ez dakit, basurde kopuru haunitziko da, jakina da, pentsatzen da ere, eta jakina ere bada, urtin bi aldiz behinpin umatzen direla, eta orduan, hori, poblazio igo da, baldintzak onak juzte, eta ez dakit, egia erran ez dakit zenbakitan, ni bakit zenbat izatzen diren, eta hortan erratzea izut, puskaz, guain da urte batzuk haunitzez gehiago izatzen direla, baina alik ere, bizten denez behintzat leku batzutan, zonalde batzutan, ez da nahikoa. Zenbatxo izatzen aldire baztanen demoraldi batean? Iazko zenbakitan, Nafarroko gobernua jatu ziren zenbakitan, 200 gotxi ziren, jatxun bortzeunera, aldeatzen ginen, eta horten ere nik uste bide beretik, eta iztarik egin alta nahi dire, kontua da, segun ze eremu zikinen bat, eta badira belasoro batzuk, kaltik sortzen txustela bai. Ezagite irten bidea zein izan barko zen, ze irten bide du gai honek? Ez dakit, Eizak bai irten bide bat eskaintzen du, dela, basurdik bere depredadore naturalik ez dunez hemen, modu batera edo bertzera kontrolatzeko erramenta bezala bai balio du, eta hortan funtzio hori betetzen du, bino ez dakit zertan nik uste inguruko mendiak ere aldatu direla, ja ez dago hainbertze jende, hainbertze azindarik berkatu, edo hainbertze jende azindari dituna, eta peskiot mendia zikin du da, eta gero ez dakit. Ez dut uste hori denik arrazoi bakarra, eski arrazoi gehiago daude, baina mendin lasai egoteko eta bazka izateko modu dute, eta nik uste dozein espeziek baldintzoietan ugaltzen dela, eta basurdia berare bai. Eta gaina basurdi ugaltzeko neko erraitasuna du. Ezagite iztariri egun gehiago ematea, izatzeko edo denboraldia luzatzea, horrelako estrategiak lagungarri diren? Azkenean Eizak ere bilatu behar du bere eraginkortasuna, eta zentzu hortan, nik uste hemengo
hemengo funtzionamendu nahiko eraginkorra dela. Azken finean, iztarik eurek izautzen dute inor binobekio nola izatzen den, nola izatzen duten, eta zer den eraginkorra eurek izautzen dituzte hemengo mendiak, eta pixkot guk elkartetik behintzat beti eureri aditzen saiatzen gara, eta eurek erratzen dutenan baitan antolatzen dugu. Aparte, gero Nafarroko legediare hor dago, eta hori errespetatu hor da, eta horrek eizarako baimentzen txun egunak horiek errespetatzen txugu. Eta nik uste eraginkortasun aldetik nahiko eraginkorra dela. Ez egun gehiago izatzegatik ez dut uste eraginkorrago izan entzenek, baina Bai, ezagite, ja, urtengo denboraldian pixu bat zentratua zeiza denboraldian, ezagit, pixu bat nola hasi zen, pixu bat ja usoen da denboraldi hori, eta orain ja zertan dabiltzen eztariak. Uso denboraldia azkenko urteetako nik uste joera berari segika, ez da izan bertzen munduko denboraldia edo bertzen munduko urtia, nahiko pobre, bai egon ziren egun fuerte batzuk, baina azkenko urteetako joera da bizpahiru egun potentetan joaten da oso kopuru gehiena, eta egun horietan mendien baldin bezode, bai, espektakulo eder bat ikusten duzu, eta merezi du, eta polita da. Eta zaletasuna sortzen du orainek, baina bai egia da, aldatu dela honetz. Pasa, hemen beti izautu den pasa hori, aldatu da. Hori hobekina, urte batzu dituzten izturik badekite, egiarren ez dakit bertzerik izautu duen, baina behintzat bai egia da aldatu omen dela eta aldatu dela, eta hori. Eta bertzetik, oila horretan, zeritan, eta batez ere basurretan hemen gure koto hontan, edo hortxe dabiltza ez dakit, bainekan zenbakirik ez dugu, baina usun denboraldiak autu denez eta hor bai ikusten alda, jaz baina gutxiko pasatu direla, behintzat Frantziako gobernuk egiten txukun zenbaketetan, eta gero hemen ere Nafarro iparraldin eta orokorren Euskal Herrin egoten diren zenbaketatan edo behaketatan, zenbaki batzuk atetzen dituzte, zehatzak diren, baina behintzat idea bat egiteko balio dute, eta gutxixiko pasatu da, jaz baina gutxixiko pasatu da, jaz urte desentia zantzen, eta urtean gutxiko pasatu da, eta hori, bizpahiru golpe nagusitan, eta gehien bat kosta atletik. Hor, luzaide atletik eta ez da inbertze bertze urtean baina gutxiko pasatu da, puskaz. Bai, eta basurdekin da esan duen bezala, iztaria bintzat, izatzen dute, konten dire, leheno behar bada gehiago joaten ziren kanpora, Huesca aldera eta izatzea, eta horren sumatzen da, hemen basurde horiz denez ere, bertan geratzen dira gehiago iztariak, ez? Hemen lan egiten dutenetik beti egon dire kuadrilla kopuru bera, eta egia da kaso batzuk Huesca aldera edo, Aragoi aldera edo mugitu izan dira, edo Nafarroa aldera alderago. Bino, ez dakit, hemen ez dugu, hemengo kuadrillak nahiko, hemen dauden kuadrillak gehienak behintzat nahiko aktibuk dire eta astebururo izatzen dute, eta hortan ez dakit aldaketa hundirik, bai akaso, hemen gelditzen dienak basurde gehiago izatuko dituztela, oain hemen gehiago delako. Eta, ja oier bukatzen joateko pixka bat ere, ikusten ditugu ez, gaur uraldi Pollitonekin, zuen eiza tarrantza elkarte honek egoitza honetan, badituzuela ere hegaztiak, ez? Jendere gogoratuko du pixka bat, ez hegazti mota izaten duzuen ez, eta nola antolatzen duzuen pixka bat urtea? Hemen badugu, aztegi txiki jontan, gehien bat bazkidikeri zerbitzu bat emateko izaten da, eta salmenta batzuk egiten dugu, baina gehien bat zerbitzu bat emateko da. Eta hegazti dagokionez, faisanak, gero eperrak ere ekartzen dugu, baina ekarri egiten dugu ez dugu hemen sortzen, eta galeperrak. Hemen faisana eta galeperra sortzen dugu. Eta, hain egun, hainikan istantiko ja sartuko dugu zera, erreproduzitzeko eremura bezala, arroltzik sortzeko eta hola. Bino hain momentu hor da, lasai herrin daude, eta, aterpiare uzten dugu, hango nabe horietako batera sartzeko modu dute, gehien bat, eurila eta elurra eta, hotziten du nikan eta hola, eta hortxe daude hain lasai herrin. Eta hain lasai goten urte sasoi honetan lasai goten dire, gero ja arroltzi jartzeko eta hasi beharko dire lanen, eta hurrengo urteko produkzioa ateitzeko. Hori da, gero, danak ziklo osoa hemen egiten duzu, ez? Eta esan zuek arroltza bildu eta inkubadorak ere badituzu, ez? Eta azkenean... Produkzioare ja nahiko neurtua dugu, lehenago puskoz gehiago azitzen zen, nik hori ez nuen izautu. Eta,
saltzen dugunerako nahikoa sortzen dugu, eta inkubadora txiki bat dugu, hemen arroltzik errutut juzte, gero inkubadoran sartu, eta txitak jaiotzen direnik, prozesu guztia txikitik, heldu izantera, eta gero saldu, eta mendilin bota, eta Hemengo bazkideak baliatzen dire pixo bat, egun puntualetan ez egiten duzu telikan mendilin bota, eta nola izaten da? Faisana adibidez hemen ez du botatzen, botatzen dugu, hortarako baimen eskatu behar da Nafarroko gobernun, Nafarroko gobernun kudeatzen du, sanidade aldetik ongi daudela, albaitari etortzen da, estuditzen du, eta gero hemen ez dugu botatzen, herribera aldin bai. Herribera aldera herri batzuk, eta urteroko eskarik egiten txuzte, eta horiek hornitu, eta listo. Eta galeperrakin gehien bat, galeperran media bedan edo abuztun, banatzen dira hemen ingurun, gehien bat zakurrak trebatzeko, eta hola gero oliagor denbora aldira pixkot prestatzeko. Eta sanidadea edo eritasun aldetikan beti ere kuidaduak izan behar da, ez? Gazteak delikatuak dire eta ezekit kuidado desente behar dute edo... Hemen kanpoko gaztitatik aislatu daude, sarikin eta hola, eta gero urtin zati bat ere barrenin pasatzen dute, orduan kanpoko gaztikin berez ez dute kontakturik, eta pixkot hori da zaindu behar duzuna, batez ere gripa abiar edo gaitz horrengatik. Haunitzari dire esaten, ez, kanpoko egaztiekin kasu eman behar dela, ez, kasuak hartzen ari direla hortikan ere, eta bazparez. Hori da, pixot, urtero Nafarroko gobernuk olako kasuren bat agertzen denik hemen iparraldin edo hemen inguruko aztegiren batin, beti gomendio batzuk bialtze dizkigu, eta horiek errespetatzen saiatu, eta bertze gabe, Oain dela berriki analisia edo froga intzieten eta sano zuten. Eta badakigu ez, Eizat Arrantza elkartea, Arrantza enboraldia gero ere maiatza alde hortan ez, hasten da, etorriko da. Hori etorko da. Eta ezagit jende asko jarraitzen duen biletan Eizat Arrantzan edo batekin aspertzen da eta bestea usten du edo... Hemen herri hauetan oainek nik uste, afizio hauek edo otxura, ez nuke erran otxura, azken bizitzeko modu hauek edo badute oainekan segida eta arrantzak akaso jarraipen gutxio zanen du, eizak bino, oainek ere mantentzen da, eta zaletasun ere mantentzen da. Oainek bada, eta kontu dezaila. Eta arrantzako egia esan badirudi azken urtetan, ez dire trabak, baina beste modu batera ez imar da baimena galdetu, eta lehendo garai batean, aurra ginelikan, da jendea joten zen arrantzara, eta gaur unean burokrazia asko dago arrantzareko ere, eta horrek atzera botatzen du pixkot. Hombre, nik gutxixio, guk ere itxin gaina bat hartu eta arrantzara joateko txikitako txuro hori izan genuen gutxiko, denbora gutxiz, gero segidan erregulatzen hasi zilako, gaur den egunin ez da erraxa ez. Arrantzari kontzia ez da erraxa, eta hori etorri da pixko bat herri hauetan, edo zaletasun hori izaten edo mantentzen kontrara. Azkenin jende profesionalaguk edo arrantza profesionalagoa praktikatzen duten jende horren alde joan da, eta ez herri txikitan, lehen denak hasi ginen bazala, eta gero batzuk kontu zioten, bertzatzuk utzi genuen, denak hasi ginen errekara behinpin urbildu, eta pixkot herri hauetan batez ere, eta orain hain bertzen mugakin ez du ondirik ematen, eta ikusten da erreka hauetan ere gero Iruña aldetik tortzen den gero eta arrantzale gehiago bazala, bertze, hori da nire pertzepzioa, nire iritzia da, iruditzen zit lege hauekin jende normalari eta arrantza xume horreri pixkotatik izten zaizkiola eta gehiago profesionalizatzen dutela, ez da geta. Gero ere ez badakigu Bidasoako izokinak zer nolako fama hartzen duen ere, pixo bat hor ere bilatzen behar di kompetizioa edo ezagit nola esan, pixo bat erreka beste modu batera hartzea, ez? Izokina da bertze kontua da, ez dakit, izokia azkenin, batzu bere zaletu kopuru eta horiko horri bildire beti. Eta batzu otxuro batzuk badire hor lehenbiziko eta hori, mantentzin alde gaude, ez dakit, azken otxurak dire, eta egia da, igual lehia pixko sortzen aldela, baina ez da ditzen
horrek. Izokinak nahiko etorkizun aldetik ez zaitu ditzen, arriskoa ondiri dian dene. Bai. Oso ongi, Oier, eskerrak emanez azalpen guzti hauek emategatik. Gusten dugu gustura zaudetela lanean, hori nabaritzen da, eta iztariak eta arrantzaileak ere gustura daude zuekin, beharrezkoa zarete, eta segi orain arte bezala. Mila esker. Bai, segitzen du. Zure. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak emana zuen arretagatik agurtzen gara. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.